Kaixo ikusle badakarkigu, gaur ere historio pila, saio berri bat egin nahi dugu, gertuko edo hurbila. Arratzun elkartua, hortarak teltratua, herri txikiko kuadrilla, goza dezagun dagona ikusten, ta egon litekenan bila. Goza dezagun dagona ikusten, ta egon litekenan bila. Eunon, sozio! Eunon, sozio! Ze mouz? Ondo, ondo! Epa, bueno! Paraje harrian! Bai, motel, zeik bota jantzita, zea arrantzalua, ze, Kristo? Sozio, zapatillak ez bustitzeko hemen, belarra bustitzau, intza dago eta ez bustitzeko. Bai, importantia, bestela, enguzi janka bustikin, da, geho, pide, trintxera ikendek. Bai, sozio, usaino nola dakarkizu? Bai, motel, gaur, jekitakoan amasan buelta indet, eta geho dutxatu naiz. Garnier fruktiz, eta geho eman dut, zea, Musée Legren. Musée Legren? Musée de Legren, Paris. Da onak? Onak, oso onak, zea, Maixabelen drogari neositakuak. Sozio, bai. Usaino nazai gala? Bai. Esto usaino... Bai, gaur usaino da, zera, kafia dizkide. Kafia, sozio! Sortzi urtian lehenengo aldeia kafi ekartzen dezula, sozio. Beti celebre kerik egin zeben eta olako mierdakatan ibiltzen gaituk eta... Kafia, sozio, kafia. Bota kafia bildurripe, me kauen, sozio. Kafe ona, sozio? Kafe ona. Ozeren, espresso, mochiato... Haudek de goteo. De goteo. Zelatu borda mesela. Bai. Ondo iritsi zara arratzura, ose? Kosta zaita, dizkide. GPS-ean arratzu jarri eta aurrena eman dit Araba arratzu barrandia. Bai. Gio eman dit arruatzu nafarrua eta gio eman dit erratzu bastanea. Kosta zaio. Baina, azkenean iritsi zara Bizkaiko arratzura. Alaxe da, bai, 11 euro patuta gio. Zortzia autopista garestiak eta... Hala ere, olako herri polit batera etortzeko merezi upatzia, Bai, politia da gila zen, Sozio, gainera, herri kantari omen da arratzu. Kantate famoson bat edo herriku alda, edo. Ez dut uste, baina famosua hemen jaiotokoa bagizun horzan? Zein. Manu Leginetxe. Manu Leginetxe, jauna. Idazle eta kasetaria. Bai, jauna, Hotel Sarajevo eta liburu egarra dazka, bai, jauna. Bai, jauna. Eta hemen bizi da Txomin Arana. Txomin Arana. Dakarren motorista eta ibilitakoa. Joño. Dakar, Paris Dakar. Bai. Baina oain dela 3 urteia erretiratu zen, Joño, lasaitasun, egarra hartuko zuen familiak. Motua gauza peligroso izatea, Bai. Bueno, motuak eta kafiek eta alde bat eutzita guazen arrilla zautzea, dizkide. Bai. Pasa, sozio. Bai, bueno. Gaur zea, informazio fresko ez dezu ekarri, ez da? Kafia berua, bai, baino. Hostia, informazio freskoa, bai, sozio. Bai, joño. Sos, herri ezautzen hasi baino lehen. Adio, importantia. Arratzu. Bai. 1976 urtean, Gernika Lumoko udalerrira lotu zuten. Joño. Eta handik 26 urtera, herri independiente bihurtu zen berriz. Joño. 9 auzo ditu, tartean Loyola herrigunea eta Elexalde. Eta ojo, Arratzuko herritarrek kantari fama dute. Joño, esan dezuelen, bai. Baina, bueno, bai, ondo da, hau dana jakin da, diferentziarra. Ni asko zela zaila honikoa. Bai, gozen gozen arratzura. Egin ja barkatu, hemen, Iwo-Jima. Vale. Gabon, eskarrik asko. Eskarrik asko, Gabon. Gabon, ongi etorri dano. Gabon arratzu. Gabon, ongi etorri zuen herrira. Bueno, sozio, eguna energiakin hasi gendun kafe hartuta, Bai, jauna, aldearra, Aldearra. Esaerak esaten duen bezala, hemen bakeari kafe deitzen zaio. Ez ezta? Hemen kafeari bake deitzen zaio. Ai, la hostia, egin, Kafeari bake deitzen zaio. Esaerakin nahaztu egiten naiz. Beste esaerari badukazu? Bai, badakizu hemen umone honari nola esate zaion? Nola? Arratzu. Arratzu da herri umoretsua eta herri kantaria. Kantaria, kasualidadea zergatik hau kanta pila ekarri ditut. Zuk? Bai. Bai, jauna, kanta pila. Sozio, bueno, kantatu bai. Kantea ematestu zuen bitartean, gaitz erdi. Gabon arratzu. Gabon arratzu.
Arratzu, Bizkaia, 200 biztanle inguru bizi dira, Gernika dauka ondo-ondoan, eta Bilbo hiriburutik 34 kilometrotara dago. Imini mapie denok situetako. Hala, urtenamendik. Ojo al Kristo datu honekin egia berdaderoa data. Peregrinuak Arratzuko Loiola auzora etortzen dira, Azpeitiko Loiolakin konfundituta. Aber, sekretario, sartu bi Loiolak. Hemen ezkerreta Loiola Arratzu, eskubita Loiola Azpeiti. Ez daukate antzik, bate kupula daka bestiak ez. Aklaratu altzeate, osaba pagadiri esker, hemendik aurrea etxeate gehiago galduko. Ez horreatik. Ara, ikusi, Arratzun alde batetik udaletxea dena, bestetik, tatxan, taberna. 7 plenoa eta 8 pintxopotea. Hala, persona bat, goazen ez hautzea. Hala, kontatzen digun. Hombre. Kaixo, egunon. Egunon. Zer moduz? Izena? Izena Borja. Borja urtazkotarako? Bai, zu Mikel. Haini Mikel, oixe, mentxe, Arratzu ezagutzen da, Arratzu gara zara? Ez, Arratzukoa, jaio nintzen deustun, eta gero 13 urteka salortara. Bai. Eta? Bai, gazte. Nola amaitu duzu hemen? Nire gaztearoko ametsa izen zen beti. Nolakoa dira Arratzutarrak? Bai, itzelak, jende, ni ustez homo faber apurbet, basarriko zemietar, bai. Eta hori zer da? Kapazak edo zein gauza itxeko, antolatzeko gauza, pues gente, ostia, zuntza, egia, zuntza. Gomendagarria da Arratzu orduan, ezta? Pues, ondo gauzea holan, Hementxe, etxe eder hontan bizi zara. Bai. Basarri dotorea eta historiko dirudi gainera, ezta? Bai, armarrize dago hor, landu eta... Badago ikustea? Bai, aburbet historia kontatzen deuta. Aiba, armarri hau da? Bai, hori da. Aiba, Dios. Aquí las ruinas de la antigua casa llamada Arrazua, en su origen Arrizua, que dio nombre a esta anteiglesia en Vizcaya el año de 1776. Mira, jasmin dure, Tomasi. Estatu batuetako independentzia bai, da, firmatu zen urtekoa, bai. Revolucionaria, Gamboina. Borja, nabila historia zalea zarela, ezta? Bai. Afizio polita. Gauza asko hizkuntzak be, filologia, eta bereziki gauza bitxi badekot aspalditik, eta da Siberuko euskalki. Bai? Euskalki, bai. Siberuko euskalki, ja? Badiela urtie, bai, ara joan janitxetan. Aiba, Dios, Jugira. Hango paisaji, hango euskerie, hango jendie. Siberua maite duzu. Bai, asko. Bai. Ez eri hor, gura bozu. Bale. Bai, tatako zutez materiala. Adios, azara txiki. Ondo, hementxe. Ara, hementxe, gatzen izan ni. Hemenko txiki, etxeko txikiakin, Borjari itxaroten. Hemen batzu. Beraz, Siberua maite duzu. Bai, gaztetan, universitatien nengoen, arte derretan lagun batzuk askun gintzen, eta, txunditute. Fletxazoa izan zan, ezta? Bai, total. Bueno, gero pekatu bat egin genunan, pues, mesarako liburue, mai gainean egoan, egozien. Elizan batean? Elizan batean, da guztiontzako liburuek egozienan, eta, oztu genitxun. Oztu, fletxazo gaitxek. Siberun Eliza batera joan, da antziagoen liburu bat, beraz, hartu zenuen da? Bai, karo, txunditute, hor egozien idatxitxe Siberueraz, bere puntuekaz, dierezikaz da guztiz, izoinu etana, egozia, hau erun bihot, hau materiala da. Eta ze liburu zan, lapurtu zenuena? Liburu gorriza. Liburu gorriza? Ez maukoa. Maona ez, ez da? Maona ez. Elizako liburu bat da? Bai. Egina Siberueraz, eta gero pantzesa. Dios. Alergia, maten dio Elizak, bai. Itz bereziak eba dauzka, Siberetarrak. Bueno, ez dekozu errota, eihera. Aurrin, Aitzinin. Gibelin. Bai. Jin Jan Jun. Prisarik kala, bai, Jin Jan Jun. Jin Jan Jun. Siberu hainbeste maitatuta, pastoralen batea egon zara? Egonez, ni depena kantatzen dut. Kotxien karuso bezala, Siberuko kanta. Eta gauza hartuko zinekin nirekin kantatzea, edo nik lagunduko izu nahi bazu? Goizian argi hastian? Venga, goizian, bai, abegoa gozatzen izan, bai. Venga. Goizian argi hastian, gene leio egin,
gorati hazten kantan, txori egera, ainalagera, entzuten aidanian, laizterduak aidian. Niko etxar, kontentu engo litzateke, gu entzutezkera, kamera itxeta, eta koñatu, eta nenduzineak, eta ganak, beste gauzaren bat, sorpresaren bat badakazu niretzat? Bueno, hizkuntzen hilotik be, azkenengo kapritxo edo oso batxadek aztia. Errusiera. Errusiera gustatzen zaizu? Eukin naban jardinetan eitzen, tamen be barriztatxia eitzen etxien, eta bera Rumaniako errusiarra. Rumaniako errusiarra? Berak esaten zen, Borja, zelan esaten da, pues, jo que se, maiue. Ah, vale, moloko. Moloko. Ta zelan esaten da karri, pues, dabai, eutxin, na, txakurre. Zabak. Zabak? Hau txigerra den lehen, zabatzona. Zabatzona? Bai, betxu. Hemen da. Honele ziren, bai. Bai, izpilea dazkazu. Bai, eta iztegi labur batein deban ruski euskara. Ruski euskara? Dios. Baskov ruso. Ojo, eze polita, ez da? Bai, adibidez, erreka. Erreka? Reka, esaten da. Reka, Bai, eta mendize, gara. Gara, Gora idatxitxe, gara. Gara. Hoi da, bueno, Borja, placer bat. Ziga bari esparruzki. Espasibo, tovarix. Espasiba, balso espasiba. Pasalusta. De nada, pasalusta. Ziona, Borja. Bueno, Borja, esan diazu, aspaldian ezarela pastoral batean egon, baina honik gaur dedikatu nahi dizut, Borja pastorala. Arratzura nintzen, Borja zagutu nuen, liburu ostu zuen, Siberuko liz baten. Hizkuntza maite ditu, Siberu eta Errusia, Siberuan da topa, Errusian da Nasrobia. Pertsona bat? Iepa! Hola! Kaixo! Kaixo! Zer moduz? Politxo! Politxo? Bai, lauta mozurteaz ez da nahikoa politxo hiltzi ere. Nahikoa da, ez da? Vale. Hobeto gurien batzuk esaten dugu baia. Hobeto gurien? Baina, laro eta osturtekin politxo nahikoa. Bai. Eraz kejetan degoten zerragaz. Zera kejatzen? Ez. Zeizen daukazu? Josefina. Josefina? Zuri izetan pregunte hori bizta, zezu antzatozela igertzueto korrikeran, nortzaren. Igerri jazu? Bai. Ibiltzeko eran? Bai. Zera tipa? Diferenti dugu zuleko. Diferenti ibilkeria? Bai. A ber. Bai, horixe. Zure zuen diferenti da. Baina, osake ibilkeria? Bai, ze guzu esatie, ibilkere lehen dugu zule zuzena eta zera? Ez. Vale. Josefina, nora zuaz? Elixara. Elizara? Elizara, bai. Oin zeitera zoaz ba, Elizan? Bai, ia aramusari bada, da kenduti badau. Aramusaria kendu? Bai. Armi armasaria kentzera? Bai. Laguntzen eduzu? Bai, ala. Bai? Bai, bazen bat. Hori sekulu ez duten? Egunin gauza bat ikesitxe eineitzen ide eta supentxe ikesi aramusara kentzen. Tak. Josefina? Aramusaria nun daude? Hor. Hor goian? Bai, hortxe goian. Da, horrek endu berdia? Bai. Da, kauen sos. Hormatik gora igoten bakizu, Spidermanen moduen. Spidermanen moduen? Bai, igon zupe, hortizik gora. Baina gora arte igon bizo. Animo, Spiderman, ia nora arte igoten zuen. Hemen gora? Bai. Spiderman ezautzen duzu? Bai, aixe karbiku. Aixe karribiko? Bai. Zer, ni gezin dut? Ez teko zu martxari gara gora arte joateko. Ez dauka martxai? Ez, barruenteko
horra arte haietan dan gauze bat. Da Alexia garbitzuko zu. Ba, hobi izango da igual, Josefina, ze neekin bestela... Ojo! Ojo! Josefina! Hau? Hori aramusara kentzeko katxarroa. Ojo hau, egon, Ikusten dugu hemeneko eskoba bat? Bai, da horre gurre. Lucia. Lucie, bai. Zehara osantzien izeli ailegeu. Spiderman espagara, ba, ezin ailegeu. Ezin ailegeu. Ezin bat metro honek, Josefina? Honek, ez da ipa zazpiala sortzireko zen. Me cago en sos. Ahí va. Hola, nesto zu itxen? Eso, katio, izi. Zuaitz, eixo hori onantza, da arantz. Ez cago en sos, kasualidadia. Bertan inketa itxizute. Hau, eixo arantza ero eixo hori. Vale. Holan, libre eixo goizia, holan. Vale. Baguaz, Apa, Josefina. Hortxe dau. Josefina, hau, herriko baten batek inventado? Bai. Hemen buru honeko jenti da. Buru honeko jendia, arratzun. Arratzun, bai. Ostra! Da, kamentxe pixkat. Ba. Han itxixo intari jola. Hortik pasazeitzen zara, txoa urbeinketu petetan zabi zara musara kazda. Hortzire doaz urbeinketu emera. Ona jausten ari dia. Bai. Han kenduta, hemen botatzeko. Hemen eitxekotan, ba, ezebez tot dire bazten. Ez tozo segirazten. Ezebez, arpeliko lana. Me cago en sos, barkatu, Josefina. Hemen orduan beste pixkat. Bai. Ez jo bombili oine, zaldi enfuneala dekute argizien idute. Hau bombilia. Bai. Vale. Xop. Oin barrure. Ontsa nato, Josefina. Bai. Listo, Josefina. Bai, edarto. Eta oin? Oin zeu zer, armuizo behan bai nago niño tekniko. Gozaria? Bai. Jo, neu ere... Bai. Zuetzako beston, zera asko beston zu bier zubeta. Zela? Ipetxik izedeko zuleta asko esto zule bier. Ja, orduan neretza pixkateko ikusu? Bai. Hala. Ze suerte. Ze etxe polita, Josefina. Etxe ederra. Josefina. Bazi, bierrin aprobet jan bakar gein barek. Bierra pixkate bai? Bai, pixka bat hori bai. Hartun. Amen. Ederto. Zereala topeu. Zerealak? Bai. Frigorifikoan? Bai. Eta hori? Bai, ezagipa, hortxe freskoa egon dekizez. Hauek? Zer di hauek? Konflakez edo konflakez dana bardintzo, zerealak esan da listo. Eta punto. Bai. Egarrak. Honek da sasoi ematen de belizpin gora egiteko. Spiderman de modun. Spidermanen modun. Anuntzio litzateke, nahi badozu izan Spiderman... Ez ni eta zerealak hartoan ahan. Arratzun aurkitu dugu munduko erratz edo eskobarik luzeena. Momentu baten esnakin erratza zan, ala salto de pertiga egiteko makila bat zan, enekin. Bi metodo daude arratzun, aramusaria kentzeko. Bat, erratz luze hori, pertiga hori, eta bi, Spiderman kontratatu. Baina Spiderman kontratatzea, Josefina, garesti, karu ateratzen da. Da pentsatu du neuk. Nahi nuke ba Josefina lagundu. Eta bagi zein dudan aste guztian zehar, esnea da zereala jan. Esnea da zereala jan. Eta... Lase, Jose. Arrazoia zeneukan, da ustot anuntzioa inbergen nukela ganoraz biok. Igoko zera mesedez? Anuntzioak dio, nahi baduzu Spiderman izan... Ez ni eta zerealak goxetan jan. Hori da.
Ojo el Kristo, ze arratzun armaio enpotratuak izateaz gain, gurutze enpotratuak ere badazkate. Hala, persona bat, ozen ezautzera. Kaixo, egunon! Egunon! Zelan! Oso ondo! Jo, poste naiz! Ongi etorri bandera txuriara. Badakizu horre bandera txuria zesango duen? Zesan nahi du? Maitasuna, askatasuna eta bakea. Horre ez dau etiketarik, ez dau mugarik, ez dau politikorik, religiosik, beltzik, zuririk, ez handirik ez txikirik. Dana dekoie. Bueno, ni Mikel zu? Ni Pedro Mari. Pedro Mari urtezkota dago, Pedro Mari. Poste naiz ezagutziaz. Txungituta gelditu naiz, zure itxura edarrarekin. Kirroa. Kirroi da. Algo doie, sano. Eta bizarra elegantea. Bizarra. Elegantea, Kultua den, kurse behiu. Bai, joder. Augustu, Kaletik eta jendea begiratuko dizu ez da? Bai, begiratuko dizu, esan dugu hori agusarra. Agusarra, baina zuk gazte ikusten zaitu. Barruti, bai. Joder. Ni kanpotireko edade bat, kaduko gara. Bia barruti gure energia, gusten zaizu. Ez dago edaderik. Gero, hemen ez dago etiketarik, eta etiketarik ez dago ez dago bildurrik. Hori da. Horregaitxin juten azenien, Ego Ameriketara, ekunaz Asiara, eta dena, ni galdetuten doztenien, zu nungu ezara, nik zen, ni amengunaz. Ni naz amalurren da itxeguzkin semea. Amalurren da itxeguzkin semea. Nire susterratia Euskal Herriakoek. Nire hizkuntza da euskera. Nik hori ez do galduko sekule bez. Ez da espetxin sartzen bazimenik garrasingo. Nire euskaldune, bai anaz, amalurrena. Eta aite guzkin. Nik ez du gure mugarik. Bai, ni amalurrin bizinaz, aite guzkin, da mamailargin, bai benagaz. Eurek espalekoz, hemen ez da bizirik. Zuretik gaina ikusten zaitu dola, oso posik ez da? Bai. Eta etiketarik ez posau. Porque ino minek izin dut Hori da. Da ino minek ez bozu itxen. Hori da. Niri edo zer esate baztian, zu puto kumie. Da itxote madoztian, niri ez dut harture. Ni barren gotzetie. Agur! Eta guin zen martxa, Pedro Mari? Egonaz hor, amakan eguzki hartzen. Joño, earki. Nik eguzki hartzot. Eguzki hartzen da dezu. eguzkiari begiratututzen. Bai. Baina, gauzo bat, 140 baino gehiago, gorputze euki bidugu agirixen, Bai, eskue bakarrik eta peixe bakarrik, ez da nahiku. Ni beti nago eguzkitzen taparra bolsegaz. Nik taparra bolsa dut. Bai, Bai. Guzi? Bai, zu. Guzi, taparra bolsa? Bai, egia zan. Bai, zeak, Ego Amerikakoa bezala, ez da? Kirrua. Ai, ba, dios, bale. Bai, haude, kirroskua. Oso gozue da gorputzarako. Gozue da. Amigo, aita bitartekoek, guztua duzu. Guztua, bai. Bueno, Pedro Mari, eta goin zen martxa? Oin, itxasokure. Itxasokura? Bai. Itxasoko eguna berateotu. Nik aurteko itxasokura edaten dezu? Egunero. Bai, Horregaz sekul ez duzukiko bizkarreko problema bat, ez belunetako ez inungo beze, mineralez beteta dau. Oso sanue. Guazen barrure. Hau zer da, Pedro Mari? Hau tipi bet. Tipi bat. Badaka itxura pizkat ziuk zaren zera den. Bai. Bueno, Pedro Mari, ze tokia hemen txe tipi barruan, Beharra tokia, Ze temperatura, bai. Eta lehen esan dut, pagadi, haude itxasokure. Hoi da itxasokura? Beitu itxasokure. Bai. Ekusten zuenek, zelan itxetan, ze mineral beteta dago. Egun da mazurtzi mineral. Hau garbitzeko, beitu. Bota porbe. Ez bilurtu, joe. Nik egun hau. Gizun kaskarrako derra. Gatza, kakalo. Bai, sortzen midea. Bai. Hau nega gu garbitu. Garbitu. Beste gauzo baterako itxasu gure biltzen duguna, da garbiketarako. Garbiketarako. Bai, behitu, hemen hartuko dugu. A ber, hemen txedakazu garrafoia itxasu gure. Adeko itxasu gure gaz. Botako dametik, itxasu gure. Hau, hemen ebiten dugu, behitu hemen dugu. Kolona garbiketako. Kolona garbitzeko? Higienismo egiteko da. Kolona garbitzeko esan diezu? Bai. Adios, bai. Ez lo dice garbitzeko. Zer, pizka, labatiba estilokoa? Hau labatiba da. Hau de labatiba, hau bizi guztien bilan labatiba da. Orduen, lauaik amante bide da buru bera dala. Guxi zira, atzetek aldetik sartu? Bai, apopatik. Atzeko mandati.
emon hemen olio apurretu, vaselina apurbet, eta oportetzen emon apurbet, eta sartu. Bai, imaginatze, deun hola dan. Ez dozu makortuko eta... Ez dozu. Ikieratu zara. Bai, pixka ba, bai. Ikieratu izara, ba, bueno. Oida, bai, Pedro Mari, hemen txen prest. Zugu tomata, hau ekologiko da, Hau ez do garbitxuten, Bakarrik emitzeu, servieta. Hau lan pasa apurbet, zapia apurbet. Eta segiten dezu, ensalada? Ensalada, da un moduen. Da moduen. Nungo ensalada. Hemen gani piko, ez dugu ez planta, ez? Kusiko zaneko, Hau lan. Hartu hortik, eta bota, geldi! Bai, bepa, dios. Hombre, itxero guri baitzak gotu. Zu hartu hori. Oida, venga, hausia. Zeguzune, hartu. Jan hori. Ez mili urtu. Gozua? Joder, gozue, hori behin gogarik ez dago zer. Oso gozue. Han, azarla be. Azalina vitaminak eta. Pepino bardin, azalda busti. Emon garbik eta probet. Eta, haude janari bizixe. Oida, venga. Hau, karaz. Bai. Bueno, venga, subeti, Pedro Mari. Piperra bai, Piperra bai gordinik. Venga. Oida, venga, itxasoko ira eta, venga. Aliñakla. Oitu pizka bat eta. Hombre! Gero zogozo, Oida. Haude, likatu. Itxo zemat urte dekoten. Bai. Eta nik ez dute zerratzen. Zemat urte asko zuen, Pedro Mari? 3 eta 7 urte kanpotik. Ez du ematen, Etxun txabal, zaude? Bogor, Bueno. Niskari ondu no. Bai. Sarraude, hobeto, arrau moden. Bueno, Pedro Mari, eskerrik asko danagatik eta plazar bazo ezagutu eta mentxe zurekin otea. Zeiko du jaten, lasai. Pedro Mari, bueno, fenomeno. Hemen txetorri naiz, bandera zuria. Bakea, askatasuna eta maitasuna, bai jauna. Pedro Marikin dena da zuria, bizarra zuria, hile zuria, bandera zuria eta taparrabo zuria. Taparraboa ere bandera bezala da. Bakea eta maitasuna ez daki, baino askatasuna, tope, Eskerrak eman behar dizkio Pedro Mariri, zergatik itxasoko uraren onura guziek erakutsi dizkit. 3 modu daude itxasoko ura hartzeko. Bat, ahotik, fris, oso ondo. Bestea, barazkei botata fris, oso ondo, baino 3. atzekaldetik, ostiaz. Lehen, Elizan, armei esker, superheroi bat jaio da, Spiderman. Labatiba hori atzetik sartu ezkeo, beste superheroi bat jaioko da, arratzun, Esfinterman. Eskerrik asko, Pedro Mari! Kaixo! Hola! Ze moduz? Politxo! Politxo? Politxo! Zu modunez. Gure modunez? Ez, antzipez. Zegu hobeto? Hombre! Zeatik? Zeatik, gazte izari zuketa. Gaztiak? Ba. Da zuzen bat urte? Nik asko. Asko? Ba. Asko? Asko. Asko zen badia? Maika. 91. 91? Ba. 91? Bai. Izena ez dizu galdetu, zure izena? Eulalia. Ba. Ni Zuaitz? Ba, bagit. Zuaitz. Oinone piperra ziketu midabe. Nahi duzu laguntzia horrepintzen? Bai. Bale? Oso ederto. Ondo? Ezin hobeto. Ezin hobeto? Bai, oso ederto. Eskerrik asko. Ba. Eulalia. Ez dago eskerrik horretik. Hola personia ez da gizu? Ba. Handitzu? Ba. 91 urtekin, sasoia bai? Oin saso txarra. Txarra? Txarra, oin. Jateko sasoi behuna. Zelan? A comer. A comer? Oin kampa, jate galleta. Galleta jatea? Bai, a comer galletas. Bale. Eulalia, Ei. gauzatxo bat. Hau zer da baldea urakin? Ure, nik ipitzen dut hori, eurizia zenbat egin da ben gabaz ikusten. Aiba. Urantzi jakiten da, zenbat euriken da ben. Euri asko da nien, no se puede trabajar en la huerta. Osea, que baldia beteta baldin badau, esan nahi dau euri asko indabala? Asko indaute esilek ibili. Osea, que zuk ez daukazu eguraldi ikusi beharrik Euskal Telebistan? Ikusten donik. Telebistan? Ja, beti izotze jertzen. Beti iztiote igertzen? Ez, igertzen, lenguan bezaben iluntzien, botako txula eta gotari pesamanen. Gotari pez? Kontagatzez. Lantzemin igertzetzile. Lantzien behin. Ba. Metodo Eulalia. Meto. Eulalia izen gitzi dago, Bai, la politxa da. Bai, nimetzako bi.
Da zuaitz, zei behitzen zen, zuaitz? Zuaitz eleganti da. Baita? Bai. Bai. Ze santu da hori? Santo, San Zuaitz. San Zuaitz. Santa Eulalia, Bai. patrona de flores. Santa Eulalia, patrona de flores. Bai. San Zuaitz, patrono de árboles. De árboles da, bai, esto peso zan hoxe. Si lo hice. Ez? Patrona de árboles. Zer, peso dentro lakorik. Galleta janguz? Bai. Hala. Guazen galleta jatera. Bai, A torri. comer galletas. Hauzetako? Ez egitzeko prakak, bantzen amak zahatan gutute. Ama zahata. Amak zarata bestela? Bai. Me cago en eso. Hau edo freskoa. Zer dau? Izena gorruko du, zaiz izan dugun be. San Clemente? San Clemente. Ba, egizuni San Clemente unien jaixotako nizela? Ez. Suitzero esan duzu Izena Zuaitz. Zuaitz. Eleganti dugu zu izena. Antxe pasatako zuzka. Kina San Clemente. Zirena, traputxu te bibo eta menazpitzen. Nizia okarko traputxue. Etxera eta guru gozoez, pimientos, birkiute jateko. Etxera emateko? Bai. Eskerrik asko. Zo, eskarri. Atzeko zu mesedez? Ere, hori puntie. Ideki? Bai, erateko data. Bueno, niko da. Zeu edan? Eskat? Baina no joan bizu esara bat ba, kotxiaz. Ez, nik ez. Bai dan, zarra. Zelan? Kotxian berez duzu, bete, paso. Goraino? Claro. Edan, kotxian berez duzu, Ez, kotxe ez dut erun behar. Kotxerik ez dut erun behar, ez? zuzuran berez. Bai dan, horzetik edan bizu. Vale, hau amintzikot. Ba, trago bat. Bai, bibe. Bibe, jade gu emizu, baina beza gara men. Hau, Ede ikejan. galletak. Bai, son pa comer. Que son pa comer. Comer, Claro, jateko. mientras se puede. Tak. Hemen jartzen dau, 0 sin azúcares. Da? Ni sin azúcares ez du zinezten. Horrek azukerik itxasko pake. Zauzetuko. Bai. Hemen jartzen du, azúcares 0,5 gramos. Pero tiene algo. Ahí está. Efectivamente. Ba, ya he dicho yo. Osea, que hau ez da egisa. Ez da giza hori. Jango? Bai, Hori jan. Zenba galleta jate itxuzuzuk, zenbat? Bost. 5. Bai. 5 galletas. 5. Ni más ni menos. Da niretzat, beste? Bost. Bost. 10 izango dizta. Bost da bost? 10. Hori matematiko. No pentsatu baiet. Kosatas ez da. Gozo. Eran zarra atza behir marik. Behir magi ateko. Nire. Papelien batuta. Coño. Zer da, hau izeri da bada. Bai? ¿Cómo? Espera, se voy a poner aquí otro, que no entiendo yo mucho en castellano. Espera. ¿Me cartó? Vaya, tú, ya está. Ay, a ver. Un segundo. Telefonía. Me he bidoa. ¿Interneta o internet? Me coño. A ver. Espera. Eulalia, a ver, interneta nahi duzun. Internet. Zetakoa nipa. A ver, perdona, Alfredo, ¿me has dicho? Pentsete mot, abixeko zetela. Internet ez duzu behar. Ez niko dizut. Internet no queremos, ¿eh? Telefono berrin batu? Ez dut behar, nik hau. Honekin nikua? Bai horri, nik. Nik handiz ez gure. ¿Handixez? Ez. Ba, orduan... Ez txikitza bakot? O sea, que esango dut, ni internet ni teléfono, no queremos nada, ¿eh? Bueno, agurza. ¿Eh? Bierra guan bizulezan. Bien. Tengo que trabajar, ¿eh? Tengo prisa, ez dut horri. ¿Tengo? Tengo prisa. No, que tengo prisa, ¿eh? Yo lo siento. Listo. Garratza. Garratza? Bai. Hauzetako Eulalia? Zikin uste zen? Mobil station zikindu? Bai. Ez dut zugaten nola. Ez dut zugaten. Ez edan zartzara. Eulalia, eskerrik asko. Bai, ez horretu.
Eulaliak hortura baratzera lan eitera joan daiteken ala ez jakiteko metodo badauka. Ez daukazu ETB-en Andoni Aizpururi galdetu beharrik. Arratzun Eulaliari galdetu, la chica del tiempo, hemen daukazue. Ni zurekin egon nintzenean baldea utzi zeon, baina ondo beteta zeona zan nere edalontzia, Kina San Clemente. Eulaliak esatezian, edan zarra-zarra. Eulalia momentu hortan pentsatu noan, espero dut ardo hau ere, gaietak bezala 0-0 izatia, bestela txukun aterako nahi hemendik. Amaitzeko, Santa Eulalia, patrona de flores, San Zuaitz, patrono de árboles. Baina, ez geunden seguru ala zan ala etzan. Vatikanora deitu dugu, eta Vatikanotek esan diate baietz. Baina, labur gelditu garela izenian. Ze bi estampita bidali dizkiate. Egon. Tak, Santa Eulalia, baina ikusi hemen zer dagoen? Kina San Clemente. Eta San Zuaitz, zer dago hemen? Josefina Naramusariak entzeko erratza. Beraz, Vatikanotik esan diate izen kompletoak ala direla. Santa Eulalia, patrona de flores y de la Kina San Clemente, eta San Zuaitz, patrono de árboles y de telarañas. Bata etxeko hortua lantzen, besteak jainkoarenan, Eulalia eta Josefina, hainbat urtetan barrenan, probatu zuten gerra osteko, garairikan gogorrena, gazte zirela heldu bihurtu, sarri horrek dakarrena, buruak argideak garbi, sasoia eta kemena, nortasunaren ondorioa, sehaskatik datorrena, nortasunaren ondorioa, sehaskatik datorrena. Show a couple teeth and you find some of my feel as though they're part. Big family. Ojo, Kristo, ze etxinontan parabolika izan beharrean paellera badakate. Bundesliga ez dakit, baina seguru Kanal Valencia noa ikusiko dutela. Valencia es la tierra de las flores, de la luz y del amor. Valencia, tus mujeres todas tienen de las rosas el color. Ojo, Kristo, ze asmakizun da hortxe ikusten ari garena. Ozen investigatzera. Kaixo! Zelan? ¿Qué hay? Hemen txe, bisitan! Edarto. Bueno, ni Mikel zu? Ni Jose Luis. Jose Luis urtaskotarako. Bai, bardin. Bueno, hemen txe, atarien ikusi zaitut, hemengo inventonekin zer dau, Jose Luis? Bai, hause txatarri puntu nepinten abil. Adios, txatarri, baina ze txatarraka, ze dau? Betio, esango zut. Bai. Guk otxoti deku. Otxoti dakazu. Eta eitin gendu zen Gernikara. Gernikara. Salidetxu bete dobila. Bai. Ikusten aben, kalien pobre gabixela. Adios. Sonido gitxitxu. Deku soinularize, trikitrilarize, giterrie, panderoa eta pandereti dekuz. Ta, soinu gutxi alare? Bai alande guztibe kalien pobre. Adios. Erbentzen daben, ikuset txatarrezi deko, dezien da zenot, katxarro bat enbitzet kalien ebiteko. Katxarroa, hau, ze. Bai, dabi, eurretara dalboz. Berren dogei kilo ingero dekuz. Litxe, baina nola funtzionatzen du, Jose Luis? Direzioa deko hidraulikoa. Adios. Peugeot baten direzio asistiden bombi deko. Bai, Peugeot baten direzio asistiden bombie. Gero deko repartidor bat, distribuidora ditzen jagona, traktor batena. Traktoriana? Bai. Bata da direzioa, da besti trakzinua. Hostias. Nazpizen deko motor hidrauliko bat, eta zilindro hidrauliko bat direzioa iteko.
Eta nola mugitzen da, Jose Luis? Hau mugidu, behitu. Bai. Hamendeko direzio martxan, Bai. Direzio asistidu martxan. Adios, ikusi da, entzun. Hau, oin atzera. Adios. Ojo, Cristo. Orkesta mobilia, Jose Luis. Bai. Eurre gozu, eurre. Oin aurrea. Kalien egiteko. Bai, ja. Jose Luis, bozina bakarri falta zaio. Bai. Ai, Dios, Personala bado eurria, Arrituta nago, Jose Bai Luis. da gana, aseguro eta dekote. Bai. Por si acaso kalien zeu zer paseten badabe, aseguro. Ato riesgo. Bai. Eko guztu bier korrienterik. Bai. Zatu da. Aia ez da martxan. Hone zenbat ordu ireten ditu, Jose Luis? 8 ordu. 8 ordu? Baina, 8 horrek, 8 orduen, gasolin ingotez gero, beste 8. Bai, beste 8? Bai. Impresionantia. Hemen kantak entzu buruzin ez gero. Vamos a ver, play, no hemen. Eta zu beraz, ibiltzen zea, romeritan da, berbenetan da, hola, xe? Bai. Egite zen, hola, berbena ondo etorri, eta pixkat, kantatzeko gogua jarri zaizukin posible alda kantatzia. Ikastia gutxinez, pixka bat. Makina bat, bider kantugu bera. Ze kantatuko genuke? Zate batrago, ireki bihotza maitian ertzako. Joder, kategoria, bai. Nia pinte bua. Arrenko ego lehenko, Ojo, Kristo, hementxe berbena bat montatuko dugu, hartzuko etxe honetan eta. Arrenko ikote. Bai. Hementxe daukau abestia, hementxe mikrofonua, hemen kantatzen dugu, ezta? Jose Luis? Bai. Eman, tuta. Hoxe. Adios. Ez da, hau ez da. Beste bat, Beste bat? Venga. Venga, mutilek! Ireki bihotzan maitian eretzako, maite zaitu dala badakizu osondo. Amodioz beteri bihotza oraindunik, betirako elkartuta zurekin. Oinek zaldibet. Ireki bihotza maitia ireki bihotza ireki guztiz, ireki bihotza zuni bezala, ireki bihotza zoriona da. Ole! Jose Luis! Maite nauzun eskatxanik maite zaitu, nire maitasuna besterik ez dut. Elkargu betiko biok izango bara, biogu betiko zoriona da. Haupa, Jose Luis! Ireki bihotza maitia neretzako, maite zaiko dala badakizu osondo. Amodioz beteri bihotza oraindurik, betirako elkartuta zurekin. Oso ondo, Jose Luis. Bueno. Paz ibiltaria, esaten zetan oskorrik, hemen daukau. Arratzuko paz ibiltaria, autentikoa, Jose Luisena. Jose Luis, ta zuen plana zein izaten da, holase... Gu ostegunetan, batze gara... Taldea, ezta? Taldea, sortziretan. Horbait edo txikito txubi hartu edo. Oida, importantia. Txoritxo punte txuejan, Oida. sami iteko. Oida. Serizu entrenetu urrunde piku. Desente kantetu. Ez da ongo joan neuko esatie. Ondo jo, Baina desente kantatu. Desente. Politxo kantezu zupe. Ikusi duzu, Jose Luis ez ondo kantatzen duen, así que meritu egizken du, Jose Luis? Lau ordu gote gara. Lau ordu? Bai, ensai eu, jan eta ostekoagaz egote gara, lau ordu. Zea faltzen dezu edo zen menu izaten dezu? Posineru preparaten da, bena. Baina, guk beti dugu berezitasune postri beti bardina. Adios. Postria beti berdina. Beti bardina. Ze sanduzkue afrodisikoa ide. Ojo, Cristo. Horrek epintzen nire Fortunato anaze txikize mortal. Fortunato anaze txikize mortal. Erakutxiko jazu ze postretan? Pentsa jote beste guztu dut erakutzeko esango uste zure. Ez momentu zen. Postretan izazo jonaz Fortunato gazbenio. Postria momentu zikozuko nuke. Horrek, hemen txintxoko izut. Bai. Baki, Jose Luis. Zizangote da Fortunato postutzen duen postre hori. Hau da, gaurko misterioa. Hombre, Jose Luis. Hauxe da gurie. Hauxe da zuen postrea. Bai. Beraz, Piña. Piña, ez da? Piña. Bakarrik ez dugu grazirik, Ai, Dios, eta ze botatzen dio zuen? Engrazioen bidea probet. Engraz hau. Bai, hamen da. Adios. Drambui. Drambuitxu bota bizako. Drambuitxu. Larbez. Ai, beha pizkat, ez da, hombre. Txirrista da ba. Me kago, txirrista da. Apurtxu edo, gitxibez, politxo bota bizako, politxo. Apurtxu edo, ba. Bai, arki bainatuta gertzen. Bai. Inkusten du drambui. Ez da, drambui. Bai. Likorea. Bai. Eta hau esan diazu dela ona?
Pintzen dugu negantza. Ere gutzu apotxuet? Bai, oida. Bai. Apotxuet erremogu, gaina apotxuet. Txorza eta Oida. erdiki jatu dugu, tano. Erditik jan, oida. Venga, txampa, oida. Bona, Bai, posti gozta. Joder, gran Honekin, salut eta forza kanut, Bo. José Luis! Bueno, haze inventoa, Esaten dute Teslak inventatzen ditula kotxe berriak ezurra, hementxe dago Jose Luisan aparato inventorik onena. Beste autoak gidatzeko gira baimena behar da. Jose Luisen autoak gidatzeko behar daia 3 urte solfeo. Pentsatzen dut. Lehen Pedro Marirekin gomendio onak izan ditugu osasunarentzako, baino Jose Luisekin izan dugu gomendiorik onena. Eta gomendiorik onenak iragarki bat merezi dute. Hementxe egingo dugu iragarki bat. Itxoine, iragarkitako ahotsa jarriko dut eta. Zure bizitza sexuala nahiko kaskarra da? Behekaldea ez zaizu Josefinaren makila bezala igotzen? Hementxe dago soluzioa. Eskerrik asko. Eta Jose Luisi dedikatuta hementxe dago anuntzioko kantare bai. Ireki pinata dramboian eretzako, fortunato gora altxatzen zaidalako. Darrez beteri txifloa oraindunik, betirako gogortuta zurekin. Eskerrik asko. Soinu hori? Ojo! Apa! Iepa! Egunon! Egunon! Zenbat hola, zenbat? Ba, 3 mat inguru do. Zenbat? 3 multi dolar. 300? Ba, hilako mat. Hau kalentamentu da. Kalentamentua? Bai. Listo? Listo. Zure izena? Ni salba. Salba, ni zuaitz. Bai. Urtaskotako? Salba, berdin. Ostra! Bai. Da hori kalentamentua. Bai, ze hemen biherren azteko, ba, lehenko apurrete muskulu, behatu bihute. Ze biharra itxen duzu Ba, bazia? trontzan. Trontzan? Junki apurbet. Ingude ere bai? Sakuruten behiguel beste bulta bat. Sakura maten? Bai. Herrikiroletan ibiltzen zera? Bai, urtaskuen, ea 40 urte egizuen. 40 urte baino gehiagoan herrikiroletan? Bai. Gustatuko litzeek neri ere herrikirolako zerbait eitea? Bai, kamiseta bat eman zut. Antzi hori. Pina guli, apurbako zuketen da, hainbasu ikstetu nien. Ertu zauz. Hola, ondo? Bai, ondo. Vale. Junki ez zikera. Junkia? Lehenko alturin bidu. Zeinena? Noran burutik 50 zentimetro mitu gora honek. Hau da neurrisa? Bai, osea neurrisa. A ber, 50 zentimetro. Exacto. Exacto. Vale, bai, hone? Rako bat. Honekin? Bai, honekin. Vale. Zenba kilo dozko? 18 kilo. 18? Oso salba. Sos? Ota bost. Salba. Espu, berotu. Espua berotu? Hau ere behira onda. Bai, Za, astua. Horretan nahi guztetu. Zei zendoko honek? Jalisco. Jalisco. Jalisco? Bai. Vale. Neure txandia? Hori txandia. Ez, behien. Behien. Ah, behien. Bai. Txia, ber. Handitxe zagazu? Bueno, hortxe. Zesan nahi horrek? Ba, azteko biherrin. Azteko ja? Azteko biherrin, ja. Hartu eskuen. 1, 2, 3. Venga. 1. 2. 3. Hori martxa eskaili eta bizarte, Hori martxa bizarte eskau iken. Zer artea ba? Ba, ahora, mehomiko irin zuz bakarrik eta, venga. 9. 10. Venga, goitu begire eta atzera bindu. Goitu, aspertu? Aspertu da. Eskutu da.
Venga, venga, venga. Eta lau, venga, badakarrik ez jau. Venga, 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 venga. Eta bost, bale, listo, hala. Erto. Erto. Mokuk eta kendu, horrek kanpora. Eta moku harute potzik morde, hori zilin. Kanpora gota. Kanpora. Kanpora. Tak, osea que... Hori. Da zurrak liberten die, zietz. Urrengo herrikirola? Ba, saku eruten inge oin. Saku eramaten? Ba, lepuna urte. Zema kilo honek? Berrota bost. Berrota bost? Bai, ba, anagola. Gero relebua? Bai. Apa, salba. Artutzu? Vale, bai. Anagola. Ala, zuzena, joizi bari moskorra, zuzela, Moskorra. Vale. Altzetan, lagundu dugutzot. Vale. Onotarra. Bega, ana behin jun harta. Inin barik, Vale, salba. Bai, harto. Zale moskorra ego zule zale, gozunean desango, ta? Zer ikusi nauzu? Erdi moskorra ego zule. Ba, bota, hori libreu. Horre libreu. Salba, Zer? okurritzen naizit beste deporte bat honekin. Lanzamento plato. Ba, ez dut inoz egin hori botako arabera, atxurra botaten da, injot. Atxurra bai. Atxurra injo bai, atxurra botaten injot. Baina platua ez. Platu ez dut inoz. A ber. Ja kompleto, Rajoi ez, bota Rajoi, zepateko bagarrik eta hori zerbitu. Rajoi berik arabera bota, Zer Rajoi? Rajoi ordo, Rajoi. Rajoi zein da? Hemen da bat, betu. Zeran Rajoi? Zenako Rajoi. Rajoi? Rajoi, simaz. Vale, orduan esan diazu, importantiela... Hori esjotia. Hori esjotia. Hori... Martxan azteko dinorek. Martxan azteko? Dino martxan azteko, jako hitu duela begireta. Espertu gara behira. Espertu ez da begireta. Vale. Mario, biso? Mario, biso horremazte voltesten bihar. Benetan, Marionus, Oinokin biot. Zure txanda, salba. Antzin inju. Bata gara eta besti gara, ba, ez da ondo gota. Ez du ondo gota, baina behintzat gauza importantena lortu dugu. Rajoi, ondo dau. Rajoi ondo dau. Ez du jo. Vale, ba... Kendu horrek. Kendu moku. Potzikoa sartu barik. Eta oin? Oin, rekuperante ingua, rekuperako gara. Rekuperau? Bai, alatzen. Ojo, hau zara vitaminako? Ez, hemen da... Zer? Horratza. Zela, horratza? Eta horrein zein behar duzu? Arrutzi zulotu. Arrutzi zulatu? Ba, arrutzi zulotu. Ba, oin eran. Da salmonela... Salmonela ondo, ite salmonela itxosu nuka, hemen ez dau. Hemen salmonela iztau, hemen. Salmonela itxasu, baina hemen ez. Hemen ez dau, venga. Listo. Uleaten meu, rekupero gara. Limoiak apur bat, ez limoiz permita. Da honek kaltik ez? Kalte ingotzu kalte. Zirinetan azeko zela honiko ez gezau. Zirine apurrete guzu. Zelan? Behatzetik urten gutza, txorron urten gutza honiko. Saserte parka bajaute erreta, listo, jantzik eurrera. Da eurrera. Igerri bez. Sasizien horretz ez pertek erroitute, eurrera. Salba, hola kirola indagero gaubien deskantzautu ondo ingo zuzta? Ni ondo, goizeko 10 arte. Goizeko 10 arte? 10 arte, bai. Ze ordutan ez hartuta? Ba, 3 bultan. Goizeko 3 lotara? Bai. Da, ordu arte zeiten duzu ba? Telebizin ikusi, txiringito. Txiringito? Txiringito, junez, onde egoten diorra, hiru lerra mario diru Barcelona eta otaz diskuteten ibiltien tontoga izaten. Txiringito? Da, eta... Ero? Diga, pasiun. Pasiu? Pasiu, ero. Ze ordutan? Ba, ordu iztatik iru eta holan. Ba, pasiu, bai. Karo, baina bakarrik goizeko ordu bizitan da. Bakar. Arrosta inorme. La único, basurde mata gurte, korsu mata basurde mata gurtete ma, la único. Da, oinez zeitzen duzu, oinez normal zin? Normal, pasiu. Ointako bere gortosik. Zelan? Gortosik biltzenaz.
Oinetako gabe? Oinetako gabe, zara kaltzai barrik, ibitenaz. Benetan? Bai, benetan. Hori zergatik, osertako? Hanketako, onina, juntetako. Juntak ondoteko? Hanketa junta ondoteko. Hori nun entzun duzu? Kataluniako telebizio baten. Kataluniako telebista baten? Telebista baten. Amina eskoitzen mozu, zabotzen mozu harrikuzuak edo, baginek ez dut, begitzen zarratu, da korridu. Baginek ez dut, begitzen zarratu, eta aurrera? Korridu. Zapatillerik ez duzura maten? Zapatille bai, bat hemen da besti hemen. Poltsikoan? Bai. Por si acaso? Por si acaso, zapatille bai. Probeko ba? Egin gau? Venga, zapatillak. Oin zapatille... Por si acaso, poltsikoan. Joto zapaldut, zoa zanen da. Salva, zapaldut. Kaka ustu ala. Listo. Eskerrik asko, Salva. Eskerrestela poltsikoen sartzeko. Vale, bat hemen, besti hemen. Venga. Venga. Kauen zo, Salva. Hemen arrizia dago, Itxibegizek. Itxibegizek eta? Aginek ez dutu. Aginek ez dutu. Bai. Kauen zoz. Aginek ez dutu. Itxi eziko zeharrerik. Aio, leku nera. Hala. Vale. Venga. Hase. Salva, ikusi ninduzu nola joan nintzen sakua bizkarrean, ezta? Esan zenien, ea moskorran neukan. Oain konfirmatzen da, Eulaliak emandako kina San Clementek alkohola zeukala. 4 kirola egin genitu, 4. Baina, gaur egun Euskal Herrian modan jarri da, pentatloia. 5. kirola falta zaigu, Salva. Ondo pentsatu dut, da badakit arratzun ze deporte ze kirole egin daiteken. Fertiga! Josefinan, Aramusari garbitzeko, erratzakin. Laguntza maia zue? Ze kilo zela pentsatzen zenuten? Ona iritsi eta salto itea? Ez. Josefina, ona jau da Aramusari garbitzia. Hori da deportia, hori da kirola. Zerrik asko! Ojo, Cristo, soinu hori. Iepa! Iepa, kaixo! Opi! Zen moduz? Zelan? Bueno. Ondo? Bai. Bueno, haze aparato polita da kasun, ezta? Hala bibilteko. Bai, montatu ninteke? Bai, hori de. A ver, epo. Hala, leña! Flipantia da, katxarro, Dios, está gehatzen. Bueno. Ondo ez da? Ondo. Esketola, aksidentatu, baina ondo. Bueno, ni Mikel, zu? Ni Luisal, bueno, ni izena Luis Alberto da izetez. Luis Alberto, urtazko. Baina, eskerrik asko, telenovela izena dalez, Luisal. Luisal egiten dizute, Luisal. Luisal, Lucho zergatik. Bizikletori izenaz, txerrendari izenaz, da hor bazegoen Lucho Herrera, kolombiar bat. Kolombiarra, bai, oso na. Eta ni begalai hartan, igoten enitzere zain txarra, orduen jarri hostien kuadrilekoak. Hanka pelota bazkazu, ziklistanak, Bai, baina hon nahi, putxuet putituta. Lehen holan, baina hoi me kauen zoz. Nola nizu ditzia, Luisal. Ba oso polita katxarrua, Egitea zen, bai. Ez nizan, sekule biliolako batien da, beira, hartan du, abiadura. Nahi bazu etxea launduko, izuta da ematen, bale? Hortik egatu bezala. Bale, ez dago pisuri. Hoxe ba, venga. Bueno, Luisa, aparkatu du, inbento bat, galdera bat, ni etorren izpizketi biltzen, arratzu ezagutzen nabil da, justu atere egin naiz, ez dakit zauzotan nagon, nun nago? Arratzun zauz. Arratzun, Bale, hor justo, hor dagoen ermita hori, hori kortezui izango litzeke. Kortezui da hori. Hori kortezui. Eta hemen dauzen aratzak,
Ba, horrek arratzu. Bale. Eta, aizu, barkatu, zure etxia hau da, ezta? Ni hemen bizinaz. Hemen bizinaz, eta ermita hori, zer da, etxekoa? Geurea da, bai, aspaldikue. Ojo, al Kristo, beraz etxen ermita dakazue. Bai, ni hiltzen azenean, korte zure noie. Momentuz lasai gaude, así que bai, ez da preseko. Momentuz, espero dut. Ez da preseko kortarako, ez da? Bueno, egia, ikusi daiteke ermita? Bai, polite da, Bale, guazen ikustea, bai. Luisa, haze ermita polita ez da, eta hau etxean da, zuen etxekoa da. Bai, gurea da, hau barriztute da, hau 83en, hori erdiko agie, jauzien zan, eta aitek eta, bueno, engendun berbat, esan gendu, ardientzako txaula bat, edo jarraituko dugu ermitzi. Da esan gendu, venga, ermitzi, eta orduen hemen nire lenguzuek, eta, bueno, lagun batzuk etorri zen, da guztion artien, hartzen gendun, neu hemen eskonduten hau, nire umie hemen, bautizoa batena hemen enge dau. Luisa, gauza bat, eta hemengo bisantu zeintzu dira? Hau ermitxea da izetez San Emeterio eta San Cedonio. San Emeterio eta San Cedonio? Oinez galdetu zein den zein, hori ez dakit. Oso, antzeko egia ez da, bakate burua moztuta, edo, bueno, beste buru bat, edo. Honek antzadan ez izen zien erromatar soldadu batzuk, eta kristauak bihurtu zirenean, endotzen samiek endu. Eta, orduen martirrek ez dakiz horretxik. Emeterio eta Celedonio. Bai, San Emeterio eta San Celedonio dia. Gaina beginak biletu egiten dio pizkat, ez da? Bizkoak dire. Bai, berezia. Bai, oso polita gaina. Eta hor dauen harri hori, hori da Zamorako ermita bat. Adios, Zamorako ermita batekoa. Nire alabie bautize gendunien hemen, karo, ez gendun eukin nun bota haurik. Bai. Eta musik guzan zan dauen ermitxe bat jeusitxe, eta hango abadiri, eskatu zuen baimena, bero karri aldan hori, ona, emozkoen baimena eta ordutik hemen dau. Zamorako ermita batekoa. Eta zukela hemen txeba ataietu zuten. Bai, zer do? Beste sorpresarik edo ez usteko nik badao? Horratzen deko bat. Ojo, Kristo, zukela zaiasun dut, bai. Guazen. Baitu. A ber, nondagon? Zepetza batzuk da, lau. Txun, eta hau zer da? A ber. Honek, hola, ikusita? Hemen garai baten egon zan, konfesionarioa. Konfesionarioa? Bai. Lehenengo aldia da, ermita batean konfesionario bat ikusten dudala. Hori da asuntoa. Eta hemen egon zan, eta hau bereu, mantentzen da. Hau garai bateko atea da orduan. Nola funtzionatzen du honek? Luisal? Adios. Irik egiten da. Adios. Ni abadienaz. Zu abadiezara. Da zeue... Eta hemen pekataria. Bai. Karo, zartzen naiz eta hemen txegalditzen gara. Eta zuk esan berdoztazu, Ave Maria Purísima. Vale, Ave Maria Purísima. Sin pecado concebido. Eta guen, pekatu bota behar ditut, ez da? Bai. A ber, seme. Bai. Badeko zu pekatu horik hortik, neuri izateko? Pekatu dazkat asko. Batzutan, oiu egiten dut, etxean eta hola. Takon bat ere botatzen dut. Me cago en sos, eta hostia. Venga, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, errezeu boste haitxegure eta 6 Ave Mari eta listo. Este te leño rakatu, hainbeste penitentzi. Sin pecado concebida, eskarrik asko, aita. Vale, ba. Oso, Luisal. Pizkatik nu arratzutik kortezu bira, ez da? Hau kortezu bira, ez da? Hau kortezu bira? Bueno, gugazen arratzura berriz ere. Programa arratzuko da, eta beste lake jatin modia, bizila. Hori. Bueno, eskarrik asko, Luisal. Venga. Plazer, zu zaitu eta gaita ermita rekaitu. Bueno, Luisalek ideia ona eman dit, lehen herri kirola dauzkau eta goin herri konfesio egingo deu. Hemen txekartzen dut konfesionario portatila. Hau patentatu beharra dago, Luisal? Forratu ingo gea teletientan. Herriko lehenengo pekataria, pasadadila, Borja, pekaturen badaka hemen txekarbitzeko eta. Sin pecado concebida, zein da zure pekatua seme? Pekado mortala izen zan, Arziberuko eliz batien, mesa liburu postune bat da. Bueno, orduan penitentzi izango dia, 6 pastoral segidan ikustea, eta nik hortxati harto bizar batzuk bedenkatuta eramatia. Hola, absolbiteta zaude. Oso no, Borja, eskerrik asko. Pasada dira urrengo pekataria, Jose Luis. Bai, pasa. Ave Maria Purísima. Sin pecado concebida, zein da zure pekatua seme? Ze pekatua? Zuk drambui pinarekin eta fortunatu altza egiten da. Zuri penitentzia, zuri kanonizatu egin behar zaituzte. Gora San Fortunato! Absolbiteta! Eskerrik asko! Azkeneko gaueko pekataria, pasada dila. Ave Maria Purísima. Sin pecado concebida. Nire pekatua da lehen Josefinan aramusareak entzeko makilakin, 5. kirol hori egin dudanean, pertiga jausia. Dopatu egin naiz, dopin hartu dut. Dopatu? Hoi pekatu da, Ta ze dopaje izan da, nandrolona edo klenbuterola edo... Ez. Eulaliak emandako Kina San Clemente. Kina San Clemente!
Oi, San Clemente, gure familikoa da eta ez da pekatua. Kanonizazioa, gora San Clemente! Gora San Clemente! Gerrik asko. Iepa! Iepa! Kaixo! Kaixo! Zer moduz? Zer modu, hori. Oso ondo. Bai, zeure izena? Nire Jose Luis. Jose Luis? Jose Luis ni izozte ezetzen, arratzu guztien jangoikoa bezdanak txirripi. Txirripi? Hori? Alias txirripi. Mote moduen, zabazti, oneripen mitzago txirripi. Dani lotu niken txirripi. Baina ez dauka esan nahi bat, ez dauka zehozen... Ez dago, Sin más? Sin más. Alias txirripi. Txirripi. Ni zuaitz, urtezkotako. Hori ba. Txirripi, ze martxa oino, ze lano, ze plan? Oine, belarra begiko dugu. Belarra bai? Bai. Ez eitzen duzu segiekin, o zerekin? Segiekin, Mari Carmenekin. Mari Carmenekin? Bai, nire lagun handi zeta Mari Carmen danigaz, boa. Baina zerta, zure emaztea Mari Carmen, o zer? Ez, nire emaztea da Arantxa. Emaztea Arantxa? Bai, Arantxako egin du pronto batzuk. Prontua? Da, Mari Carmeneri... Zer? Sekule azarrarik ez. Ez? Mari Carmenin al fin del mundo esaten dara. Bai. Guru zuzetu? Nahi nuke? Bueno, ikusko-zekin. Txirripi, ze zaude Mari Carmenin mensaje bat bialtzen? Bai. Ia, Mari Carmen! Etorri nea! Bello, Mari Carmen. Hau da Mari Carmen? Hau da Mari Carmen, hau. Hau da zure laguna. Mari Carmen. Mari Carmen. Gelitxu like? Bai, Mari Carmen esaten batzen nik editzeko. Mari Carmen, lotu horre. Lotu. Geldio. 75 urtean, gauzarik honen okitera. Gauzarik honen, bueno, kasu egin doztena eta senkule proteste huez. Honek ez da protestatzen? Honek ez da protesta. Artista. Artista? Mari Carmen. Txirripi, da hon zeingo? Ba hongora. Txokora da hongora da, nora da, zer. Txokora? Bai. Txoko daukazu? Bai, hor nik agintzen dut. Hor sartu zeinuaiz, botinekin, karretilie, Mari Carmen sartu lehi, budamena. Txokora? Txokora. Han ez, han bestienez. Etxean? Ai, ertzin da peligrue. Hor sartu eskero da pasakin dorrekin, bajoten dugu alarma. Alarmia jotzen dugu? Alarmia jotzen dugu. Jose Luis! Jose Luis? La nik, orduen, atzez holan, atzez. Da? Martxa. Alarmia zein da? Andre egiten da, alarmia, Jose Luis. Jose Luis. Da, en cambio, esate madeu, txirripi. Txirripi zaten ni oso posik. Asi, genaz bello, txikizena ez da, 4 centimetro goro. Baina, Jose Luis esate madeu. Txokora. Por si acaso, oba txokora. Oazen ba. Oazen txokora. Kontuz, hau neure medideko da. Zelan? Neure medideko da. Zure medidakoa? Neure medidaren ja. Exacto. Kustuzu? Txak? Tak. Exacto. Medida txirripi, medida estándar. Medida txirripi, medida estándar. 1,64. 1,64. Bai. Badakau neurri berri bat. Bai. Medida? Txirripi. 1,64. Da beti libertan az. Beti libro. Inorezkotan trago txubatzokin lagunekin, hiru lau trago gitza autorrike. Bai. Naben? Barrula. Beti libratzen duzu. Beti libratzen dut. Da, ni lagunek igual da, etorri guera. Hanengo dugun lota. Etorri eta bumba! Dala, ostra, hola, kortiaz. Baina, txirripi? Me txirripi? Ze hau da, medida? Medida txirripi? Medida txirripi. Hanik, honena? Zuko ezu, hemen peligro dugu zu. Osea, que makurtu. Makurtu, mizu. Aurrera? Aurrera. Daga. Xup. Hau da txokua? Hau da txokua. Hau da almazen moduen. Neuri makina ize. Da txokua? Txokua den barruen. Kortina horren atzien? Bai. Zine bezegot nionek kortinek. Zinean? Zinen. Bai. Oteza, zinera eta jode kortinek. El telón. Hollywood. Txoko txirripi. Txoko txirripi. Amentxe. Mekau, Amintxerik aintzun. Aurtu zaket? Bai. Zer da hau? Hori egon gilerin ortobezten. Nun? Alemanian egon gilerin. Ortobez fetz.
Oktoberfest. Bai. Hori da garagardo azoka, ezta? Bai. Ai, bat, aurra jonda zaude? Horra, bi biderro, bai. Hango neskak, hartza bizen eskuen, lau horlako pitxer, lau. Beteta? Beteta. Honen ganien, beste hiru pitxer, lau. Ipini bularren kontran dana etorte zirenara karpatara. Epa, bumba. Dako so. Zenbat egun egon zineten? Ano gehiago lau egun edo. Lau egun? Bai. Eta lau egunetan eran zenitun? Bako zien 20 litro, 30. Zelan? 20 litro, zerbeza, 30 litro. Egunien. Eta gero beti txistu atata, Zelan? Txistu atata, txixilek, hakin bizu. Egateko? Zuk edaten duzuten ni askota, hane... Urtate bin jenti egatik kamiletan da, kristoatan. Abai? Horreaz, sueroa ipirila, koma etiliko. Karo, ez dakize txixeiken. Osa, edarte jakiteko jakin bida? Karo, lehenengo txixeiken, jakin bizu. Nik kalkulo egiten ere. Pitxerdi dandot, 4 minutu txixeiken. Bueno. 4 minutu? Zaten, edan dotena, ja bota dut. Ja, barreza. Litro erdi bakoitzeko 4 minutu pisa. 4 minutu. Hori zan kalkulua. Edaten jakiteko jakin behar da? Txixeiken. Txixeiten. Hombre. Tak. Txixeiken espadak ezo, oba da, edaten ez hazi. Txerripeta, alemanak eta ulertzeko, entenditzeko nola? Ojo. Egunon, guten morgen. Arratzation, guten aben. Agur, auf Wiedersehen. Una cerveza, Eisbier. Oktoberfestera jonezkero, importantena zer? Lehenengo niretzako, errespetoa gaitik eta dute beste egik, egun nusekeran, guten morgen. Guten morgen, egunon. Baina gero, importantiena, txixeikien dakizien antzako, Eisbier. Txixe. Ebatu pistolieri, da jazta. Eta eurrero. Azken nien igual txixein keren, zapati igual guztin jozu, Niri pareziat. Azken trago batzuk gora begire eta zapatile, hostia, zer da, humedadi dago, Imaginau, etxe datorreko bazina zapatile guztita, alarmia. Jose Luis, bueno. Erripi, badukazu zerbeza alemanik? Bustotekiko bai. Honek, abene labur geratuko di baia. Antziko txapela? Hombre. Baina, besteri badukazu? Zuzein? Zuke beti zeguzuna. Ojo? Bizera txerripi. Bizera txerripi. Le baino gopo, zoi. Bai? Hostia, da gazti hau. Lehenengo edukazio batik orduan? Gutenbergen. Gutenbergen? Gutenbergen? Gutenbergen, eguno. Gutenbergen esan? Bai? Guten? Demos korrekola, edo mare. Guten morgen. Morben. Bai, guter. Guter resa. Lehenengo orduan? Guter morgen. Eisbier. Da brindis? Brindis prost. Haupa, gute guterra. Haupa, zera. Gutenberger, Txiripi, konturatu naiz, arratzun ere antolatu dezakegula garagardo festa bat. Elitzake Oktoberfest izango. Salbak esan bezala, denok ortozik ibiliko ginateke. Beraz, festaren izena izango litzateke, Ortozik Fest. Jose Luisek musika ekarriko luke, bere ekipoakin. Edateko, Txiripi, zuretzat garagardoa. Eulalia, zuretzatan eretzat, Kina San Clemente. Eta itxasoko ura, Pedro Marik esan bezala ere, norbaite nahiko balu. Eta honena, desmadratu gaitezken nahi bezala, ze norbaite pekaturen bate egin eskero, Luisalen ermitara joan da bertan konfesatuko litzateke. Txirripi, Gutenberger, Eisbier, eta... Auf Wiedersehen. Eta topa? Prost. Ba, prost, da gora Txirripi, da gora Arratzu.
Umorea eta irria, saioaren oinarria. Umorea eta irria, saioaren oinarria. Agurrarratzu hau izan leike, lema edo aldarria. Euskal Herrian mirari gehien, gertatzen diran herria. Gertatzen diran herria. Esan azar batek dio, herri txiki infernu handi. Ba, herri hau infernua bada, biba infernua, eta biba zuek. Gora Arratzu! Gora Arratzu! Eskerrik asko! Eskerrik asko!